Denbora doa laster eta urratsek eskatzen digute denbora. Baina abiaduraz aldatzeko garaia etorri da. Parise eta Madrilek entzun behar dute hori. Parise eta Madrilek entzun behar gaituzte. Bake gintzan denek dugu egin beharra. Herriaren aktibazioa eta anistasuna eskatzen du. Bakoitzaren indarra eskatzen du. Gobernuen implikazioa eskatzen du. Bakea denentzat ona baita. Bakearekin guztiak irabazle baigara, egin dezagun guztiak irabazle izanen giren bakea. Egin dezagun guztiak irabazle izanen giren bakea. Eta agian, eta egungo egunak beharko du helburu hori elikatu. Espetxe politika hau aldatzeko beharra sentitzen dugun milaka pertsona gaude hemen. Orain artean egin den manifestaziorik anitz eta zabalena. Elkarrekin bizi nahi dugulako. Sufrimenduarekin amaitu eta aurrera egin. Horregatik batu gara gaur hemen. Bereziki senideak zigortzen dituen urruntze politikarekin amaitzea. Larriki gaixo diren presoak etxeratzea, dagokien zaintza jasoa izan dezaten. Lehen graduaren iraunkortzea eten eta gradu aldaketak albidetzea. Eta zigorren batuketa aplikatzea. Azken hau aste artean Estrasburgok erabakiko duenaren zain gaude. Zuei esker gaur 40.000 pertsona inguru elkartu gara. Elkarbizitzarako, konponbiderako, bakerako, orain presoak. Zorionak, mila esker. Urrats batzuk ematea ezinbestekoa da, denboran gehiago luzatu gabe. Urrats horien artean batez ere hiru neurri aipatu nahiko genituzke. Lehenengoa preso gaixoak etxeratzea, bigarrena dispertsio politikarekin amaitzea, eta hirugarrena gaur egungo gradoen sistemarekin bukatzea. Oso haserre gaude Espainiako gobernuarekin eta Frantziako gobernuarekin. Gauzak gure herrian aldatu dira, esan zuten gauzak aldatzen baziren, pausoak emango zituztela, ez dago pausurik. Alderdi sozialistak Espainian ez bada mugitzen berehala espetxe politika, Espainiako eskuin muturra hartuko du bere gain kontrol guztia politikan. Eta hori izango da oso berri txarra. Beharrezkoa da gizarte eskubideen defentsa mahai gainean ipintzea, da honekin batera salbuespen neurriak desagertzea, deurekin batera bebai sakabanek eta desagertzea. Bueno, nire aldetik azpimarratuko genukena kasu honetan da giza eskubidearekiko konpromisoa eta hain zuzen ere hainbat eta hainbat alditan etorri zaigun agindua eta bete beharra Europa ositegi ezberdinatik. Nik uste hori konpromisoa burutu behar degulo danon ortean, bada garaia hain zuzen ere araudi horiek eta hain zuzen ere doktrina guztia giza eskubideari buruz babesteko eta burutzeko eta horrexegatik gaude hemen. Uste dugu pertsona guztiek daukate duintasunaz tratatuak izateko eskubidea, horrek suposatzen dau bai euren familiengatik gertu izateko eskubidea, tratu justua izateko eskubidea presondegian gaixo daudenean eta bar. Eta zentzu honetan azpimarratu eta berriro azpimarratuko du gure ikuskera zabala giza eskubideetan ipintzen dugula. Garaia da, ja aspaldi da garaia soluzio bidean jartzeko gatazkaren ondorioak. Eta guk argi eta garbi esan behar diogu Espainiar gobernuari eta entzun nahi diguten guztiei, afera ez dela nolabait ere diskusio esteriletan sartzea, baizik eta herri honek baduela eskubidea preso politikorik gabeko, deportaturik gabeko eta islari politikorik gabeko herri bat izateko, herri normalizatu bat izateko eta beraz hori aldarrikatzera gatoz gaur berriz ere. Eta Espainiar gobernuak entzun egin behar du herri honek esaten duena eta errespetatu behar du herri honek eskatzen duena.